George Floydek ezin zuen arnas hartu, polizia batek hil arte zapaldu zuenean. Arnas hartzea ez da erraza izan azkenaldian Estatu Batuetan. Eta arnasa moztu digu, arrazismoa eta desberdinari dioten beldurra nonahi goraka ikusteak. Mikel Reparaz, EITB-ko kazetaria, honen sustraien bila ibili da han hemenka. Mikel, noiz eta zergatik sortu zitzaizun liburu hau idazteko ideia edo gogoa? Gainera etorri zitzaidan, liburu hau izan ere nik 5 urte egin nituen Estatu Batuetan korrespontsal lanetan, eta herrialdea goitik bera ezagutu behar izan nuen, nire lana egiteko, eta gainera oso momentu historiko berezia egokitu zitzaidan, Obamaren garaitik Trumpen garairako zubi hori, eta ikusi nuen hori kontatu beharra zegoela. Gainera, Estatu Batuetan arrazak eta eskubide zibilek duten garrantzia ikusita, hortik abiatu nahi nuen liburua. Mikel, kazetaria zara eta berri emaile urte luzez. Berri emaile jaio egiten da edo ekinaren ekinez berri emaile bilakatzen zara? Nire kasuan ekinaren ekinez izan da, ez? Nik kazetaritzarekiko zaletasuna betidanik izan dut, idaztearena baita, eta ondoren ibilbidea egiten duzu, ez? Gai lokaletatik hasi eta azkenan nazioartera, horrela iritsi nintzen, ez? Egia esan, ez dakit, aldez aurretik zerbait behar den, nik uste dut behar dela begiak ongi ireki, eta batez ere beste gauza bat, eta da, bidaiatzeko zaletasuna. Nik uste dut hori hasieratik izan duela, bidaiatu, mapak begiratu, geografia betidanik izan da nire pasioetako bat, eta horrek eraman ninduen nazioartera, eta azkenean korrespontsal lanetara. Ba alduzu edo izan duzu erreferentziazko berri emailerik? Asko. Berri emaile asko. Hasieratik, ez dakit, Euskal Herriko hainbat kazetari izan dituen alboan, eta nire referenteak horiek izan ziren, hasieran nirekin irratian, aritutakoak, eta horiek ditut gogoan, baina nazioarteari begira baita hor daude izen handiak, ez dakit Manu Leginetxe batetik hasi, eta nik Manu Leginetxerekin lan egiteko parada izan duen gainera, Afganistango inbazioa hasi zenean, 2001ean, Manuz gain badaude hor beste hainbat izen gainera emakume izenak, ez emakume handienak, besteak beste Cristiana Manpur edo Rosa Maria Calaf esaterako, ez? Horiek dira bai nire erreferenteak oraindik ere, eta orduan era izan ziren hasiera haietan, ez? Egun EITB Mediako nazioarteko saileko arduradun zara, zertan datza zure lana? Nik azkenean egiten dudana da, gure korrespontsal sarea nolabait ere koordinatu, nazioarteko gaiak bildu, eta azkenean gure informatiboetan eta albistegietan zer emanen dugun editoreekin batera nolabait ere erabaki, ez? Azkenean nire eguneroko lana da borroka bat, ez baita ere, ez editoreekin, produkzioarekin, badakizu telebistak nola funtzionatzen duen, eta kasu honetan batez ere beti irizpide periodistikoak jarriz, ez? Guk zorionez EITB-en korrespontsal sare potentea daukagu, eta horri etekina ateratzeko helburua ere hor dago, ez? Eta hori da nire lana gaurkoz, noizean behin egia da, bidaiatzen dudala oraindik ere, ateratzen naizela, ez? Estatu Batuetatik itxi nintzenetik, eta nire helburua ere hori bada, ez? Oraindik ez erredakzioan sartuta dagoen kazetari izatea, baizik eta bidaiatzea, kanpora albisteak kubritzera joatea, eta horretan gabiltza. Bermeoko leku honekin zerrikusia daukan persona gonbidatu duzu, batez ere liburu honekin dauka zerrikusia. Bai, liburuek azkenean ez dakizu non amaituko duten, edo noren eskuetan amaituko duten, ez? Eta hori da niretzako liburua idatzi izana eta argitaratu izanaren
gauza politenetako bat, ez? Ez dakizu non amaituko duen, nora eramango zaituen, ez, liburuak. Eta kasu honetan, almikera, ekarri nau liburuak, izan ere, irakurle batek, argitaletxearekin, harremanetan jartzea erabaki zuen, nirekin hitz egin nahi zuela esanez, eta bere historia kontatu nahi zidala esan zidan, ez? Liburuak unkitu egin zuela, oso identifikatua sentitzen zela gauza askorekin, eta irakurle horri esker gaude hemen, ez? Beraz gero, Javier Ormaetxearekin elkartuko gara. Javier Ormaetxea hori da, Estatu Batuetan bizi izandako jai alai pelotariarekin, bere familiarekin ona etorri zena, bere emazte afroamerikarrarekin ona Bermeora iritsi zena, eta bi aldeak oso ongi ezagutzen dituena, ez? Estatu Batuetakoa eta Euskal Herrikoa. I'm a young black man. Korrika ateratzen manaiz, ezer galdetu gabe tirokatuko naute esan zidan Trebonek irribarre urduriz. Zu ateraz gero berriz, alto eman eta nora zoazen galdetuko dizute. Asfaltoari begiratzen diot, arrazoia duela jakinda. Amaitu da gure hizketaldia. Amerika pitzatu duten arraiak metafora erabili duzu liburuaren edukia deskribatzeko. Pitzadura horien jatorria eta edapena bilatu edo aztertu izan nahi duzu, argirik ikusi alduzu? Bai, argiak eta ilunak, ez? Arrakala horiek hor daude, Estatu Batuak definitzen duten zerbait da, ez? Gaur oraindik ikusten ari gara hori, politikoki erabat zatitua dago herrialdea, baina horrek badu jatorri bat, ez? Jatorri historiko bat gainera, ez? Eta hain zuzen ere hortan saiatzen naiz, ez? Hor sakontzen eta hori nondik datorren azaltzen. Eta bada hasieratik Estatu Batuetan dagoen faktore bat, bekatu originala deitzen dioten hori, ez? Eta da esklabutza, ez? Esklabutzatik arazo asko datozkio Estatu Batuetako gizarteari oraindik ere, ez? Eta hor saiatu naiz liburuan, hor sakontzen, gaur egungo testigantzekin, baina baita ere iraganera begiratuz eta historiari begiratuz. Kaleko jendearen ahotsa da batez ere jaso dezuna liburuan, nola egin duzu beraiengana hurbiltzeko? Bueno, nire lanagatik, Estatu Batuetan zehar ibili behar izan dut, ez, eta elkarrezketa asko egin izan ditut, batzuk telebistarako, irratirako, baina badakizu, telebistan eta irratian dena oso laburra dela, ez? Minutuko kronika bat egiten duzu eta hor gelditzen da, ez? Ez duzu sakontzeko inolako betarik, ez? Eta nik uste dut, liburu idazteko motivazioetako bat hain zuzen hori izan zela, ez? Sakondu behar hori, ez? Historia bere osotasunean eta bere testu inguruan kontatu behar hori. Eta hor bidean zehar egin dituen elkarrizketa asko joan nintzen beste kuaderno batean apuntatzen, ez? Nik beti eraman izan ditut bi kuaderno, ez? Batean irratiko telebistako kronikak idazten dituen, eta bestean berriz, bestelako pasarteak, hausnarketak edo elkarrizketak, ez? Bide bazterrean egindako elkarrizketak. Eta hain zuzen ere, horri tiraka idatzi nuen liburua, testigantza horiek, legukotasun horiek bilduz. Aurretik zenuen ikuspegia beraiekin, haiekin hitz egin ondoren aldatu egin zaizu? Bai, etengabe aldatzen da, ez? Nik uste dut kazetaritza lana hortan datzala, ez? Buruan dituzun ideia zurrunak deuseztu eta gauza berriak ikastean, ez? Eta nik uste dut jendearekin hitz egin da, hori da modu onenetako bat, ez? Gauzak gertutik ezagutzeko, eta ideiak erabat aldatu zaizkit, ez? Iritsi nintzen momentutik gaur arte, ez? Eta hortan zerikusi handia dute, izan dituan elkarrizketa horiek, poliziekin, poliziaren indarkeriaren biktimekin, herritar xumeekin edo politikariekin, ez? Horrek guztiak izugarrizko aberastasuna eman dio nire lanari eta nire buruari, ez? Nik azkenean hor nire burua transformatu ikusi dudalako, ez? Estatu Batuen irudia askotan guretzako europarrontzat oso ezaguna da, ez? Pelikuletan ikusi dugu, Hollywoodek erakutsi dizkigu Estatu Batuak, ez? Mundu guztiak ezagutzen dugu herrialde hori, baina eraberean, eta hau paradoxa handi bat da, Estatu Batuak oso urrun gelditzen zaizkigu, ez? Eta
sakoneko gauza asko ez ditugu ezagutzen, eta oso zaila egiten zaigu Europa arron ikuspegitik estatu batuak ulertzea, ez? Eta hainbat gatazka, bertan dauden gatazka ulertzea. Eta hain zuzen ere, hortan saiatu naiz, ez? Hori azaltzen gertuko lekukotasunekin, baina baita ere, testu inguru historikoarekin. Ugariak dira jaso dituzun testigantzak, bizipenak, horien guztien artean zeinena nabarmenduko zenuke? Lehenbizi bizipen bat kontatuko dizut, eta izan zen, nik bi seme ditut, eta nire bi semeak etorri zirenean, New Yorkera, ni pixka bat lehenago joan nintzen, gauzak prestatzeko, eskola bilatzeko besteak beste, eta gero familia etorri zen, ez? Eta liburuan azaltzen dut pasarte hori, nik nire semeak eskolaratzeko, matrikula egiteko garaian, ez? Inprimaki bat bete behar izan duen, arrazaren inguruan, ez? Zure semeak zer dira? Zuriak, beltzak, asiarrak, indigenak, hainbat kasila aurkitu nituen, ez? Horre betetzeko. Eta horrek izugarrizko kolpea eman zidan, ez? Eta besteak beste horrazi nintzen liburuaren ideiarekin, ez? Izan ere, konturatzen zara estatu batuetan arrazak duen garrantzia, gaurkoz, estatu batuak dira munduan bere populazioa erroldan 18. Mendeko zoologo baten irizpideen arabera zatitzen duena eta klasifikatzen duena, ez? Karl Linnaeusek zioen 18. Mendean espezie humanoak, hau da gizakien subespezieak edo azpiespeziak zeudela, ez? Eta horri klasifikazio horiek mantentzen dira oraindik ere estatu batuetako erroldan, eta edozein paper bete behar duzunean, gobernuaren edozein inprimaki bete behar duzunean, arrazaren galdera hor agertzen da, ez? Neri horrek buruausteak ekarri zizkidan, eta batez ere konturatu nintzen, ez? Betikotzen duela arrazakeria arrazaren garrantziak, ez? Eta ez dela alderantziz, arrazakeria dago, arrazak oraindik izugarrizko garrantzia duelako herrialde horretan. Eta gero testigantzak, lekukotasunak ere badaude, ez? Liburuan esaterako Kwame Rose, ez da Black Lives Matter mugimenduko esan dezagun ekintzaile nagusietako bat, Baltimore hirian, edo Susan Bro, da Charlottesville hirian gazte nazi batek hil zuen manifestari antiarrazista baten ama, ez? Bi testigantza horiek ikaragarri importanteak dira liburuan eta kolpatu ninduten baita ere, ez? Lehen eskutik entzutea haien hitzak, ez? Ni Ana naiz eta errekomendatzen dut Los Últimos Románticos, Chani Rodríguezen liburua. Liburua oso lasaia irakurteko da, samurgarria eta gozotasun pila bat dauka. Eta gustatzen zait pila bat, oso erreza erakurtzeko baita. Araknido handiaren metafora erabiltzen duzu liburuan zehar behin eta berriz, zergatik irudi hori? Bai, araknido handia da supremazia zuria, ez? Estatu batuetan. Hasiera-hasieratik nik diot aita fundatzaileek, hau da Jefferson, Washingtonek estatu batuak herrialde independiente bezala sortzen dutenean eta konstituzioa asmatzen dutenean, munduko lehen demokrazia modernoa, hori erreferente bat da, ez? Historian mendebaldeko herrialde gehienentzat, eta egia da, estatu batuak demokrazia, benetako demokrazia bat moderno lehenbiziko izan zela, ez? Kontua da, demokrazia berri horren zutabe artean, armi-armasare bat gelditu zitzaiela, eta da esklabutzarena, ez? Herrialde independiente horrek bazuen azpian sistema ekonomiko oso zehatz bat, eta zen Afrikatik ekarritako beltzak ustiatzen zituen sistema bat. Eta horrek hasiera-hasieratik gutxiengo zanpatu bat sortu zuen estatu batuetan, eta oraindik ere, 21. mendean, ari gara gatazka horren ondorioak ikusten, ez, estatu batuetan, desberdintasun sozialekin, eta hori izan zen, hori da, araknidoaren metafora. Araknido horrek bere sarea berrera ikitzen du behin eta berriro, ez? Estatu batuetan aurrera pauso bat ematen denean eskubide zibilen inguruan, esaterako gerra zibil baten ostean esklabutza amaitzen denean eta abolitzen denean, itzultzen dira, ez? Araknido horrek berriz ere berrera ikitzen du sare hori, eta hor datoz Jim Crow lege segregazionistak, ez? Hegoaldeko estatuetara
Martin Luther King eta enpar hauek, iraultza bat egiten dutenean eskubide zibilen alde joan den mendeko 60. hamarkadan, ondoren Nixon dator, eta Nixonen urteak datoz. Eta Obama, lehen presidente beltza aukeratu ondoren, Estatu Batuetan Trump dator, segurazki Estatu Batuek izan duten presidenterik zurienetakoa, Eta hori etengabe gertatzen da, historian. Aurrera pauso bat ematen da, baina araknidoak, hau da, supremazia zuriak bere sarea eraikitzen du behin eta berriz. Bigarren atala dedikatu diozu Trumpi, Trumpistan izenburua jarri diozu, bera ote da historia honetako protagonista? Ez dut uste protagonista denik, liburuaren protagonista ez da Trump, baina egia da garrantzitsua dela Trumpistan kontzeptu hori. Trumpek nolabait ere Estatu Batuak bilakatu zituen beste herrialde bat, edo guk behintzat idealizatua daukagun Estatu Batuen ideia horrekin amaitu egin zuen, eta berak Make America Great Again esaten zuen, Amerika egin dezagun herrialde handi bat berriz ere, baina benetan lortu zuena Estatu Batuetako gizartean da, aspalditik ahaztuta edo ezkutuan zeuden hainbat gauza azaleratu zirela, besteak beste, eskuin muturraren gorakadak ekarri zuena da, arrazakeria eta diskurso arrazista onargarri bilakatu zuela Estatu Batuetan. Eta horrek badu jatorri bat, ez da Trumpen meritua hori, baina esaterako Obamaren urteetan hainbat eta hainbat gorroto talde edo talde supremazista gehienak, supremazistak edo arrazistak sortu ziren, baina Trumpen urteetan atera ziren azalera. Eta Trumpistan niretzat hori da. Herrialde hori erakutsi zigun Trumpen aroak. Beraz, protagonista ez da Trump, ez dut uste Trump denik ez liburuaren protagonista, baina garrantzitsua da, batez ere transizio horretan, Obamaren garaietatik, hau da, Obama land bezala ikusten genuen utopia post-razial horren ostean, etorri zelako Trumpistan. Ameriketako Estatu Batuetan bezala mundu osoan, arrazakeria eta gorrotoaren edapena handiagoa da. Berdin hemen eta han? Arrazakeria badago hemen, handagoen bezalaxe. Arrazakeria strukturala badago hemen handagoen bezalaxe. Baina Estatu Batuetako arrazakeriak badu zerbait berezia, eta da historikoki gatazka baten ondorioz datorrela. Estatu Batuetan bada gatazka bat, gatazka politiko bat, gatazka historiko bat, konpondu gabea, eta bertako arrazakeriak eta arrazakeria sistemiko horrekin dauka zer ikusia. Estatu Batuetan gizarteko edozein arlori begiratzen baldin badiozu, aurkituko duzu, arrazakeria, edo supremazia zuriaren boterea, Wall Streeten, Hollywooden, espetxeetan, sistema judizialean, etxebizitza politiketan, hezkuntzan, hor beti ikusiko duzu, desberdintasun sozialek kolorea dutela, gutxiengoek Estatu Batuetan, afroamerikarrek, hispanoek, indigenek, pairatzen dutela egoera hori, eta hori hasiera-hasieratik gertatzen den zerbait da Estatu Batuetan, eta oraindik ere herrialdea definitzen duen zerbait da, Beraz, bai, nik uste dute hortik datorrela Estatu Batuetako arrazakeria hori, badu beste jatorri bat, hemen Europan, Europatik datorren arrazakeria da, modu batean Europatik importatutakoa da, kolonoek eramandako zerbait da, baina bilakaera historiko oso berezia du, eta berriz diot, gatazka baten ondorioa ere bada. Uste duzu Bidenen aro honetan gauzako bera egingo dutela? Bueno, Bidenek kargu hartu zuenean promesa bat egin zuen, eta esan zuen arrakalak konponduko zituela. Zauriak sendatuko zituela Estatu Batuetan. Urtebete egin du karguan eta horren arrastorik ez dago. Egia da, promesa hori egiteak egitea ez dela batere erraza Estatu Batuetan, besteak beste arrazakeriarekin amaitu nahi balin bazuen edo zatiketa horrekin amaitzeko ezinbesteko aldelako, besteak beste sistema judizial osoa aldatzea errotik, eta hori Bidenek ezin du egin, presidenteak ez daukalako horretarako ahalmenik, kongresua hor dago, botere banaketa bat dago Estatu Batuetan, eta ez da posible gaurkoz horrelako erreforma sakonak egitea, Bestalde, Bidenek zatiketarekin amaitu nahi zuen
diruaren bitartez, hau da, laguntza sozialak banatuz, eta nolabait ere, berak egin zuen irakurketa hori, ikusi da urtebetean, ez dela irakurketa aproposa, ez? Izan ere, Estatu Batuetan badagoelako zatiketa ideologiko bat, ez? Sakona, historikoa lehen nioan bezala, ez? Estatu Batuetan badaude bi gizarte, paralelo, bi pelikula ikusten, bi zinema aretotan dago banatuta Estatu Batuetako gizartea. Batzuk ari dira Newsmax edo Fox News bezalako edabideak jarraitzen, pelikula hori ikusten ari dira, hau da Biden ez da presidente zilegia, ez zituen hauteskundeak irabazi, Trumpi lapurtu egin zizkion hauteskundeak, hori jende askok sinisten du Estatu Batuetan, eta gero dago beste zinema aretoa, bertan ari dira CNN edo New York Times edo Washington Post bezalako edabideek ematen duten bertsioa ematen duen pelikula ikusten, ez? Hemen Europan, bide batez, jasotzen dugun pelikula hori, ez? Eta beraz, ez dago komunikaziorik bi gizarte horien artean, ez? Eta Bidenek oso zaila du hori konpontzen, ez? Ez da diru kontua, ez da laguntza sozialen kontua, hor sakonean badago gatazka bat. Eta gatazka hori konpondu behar da, arazoa konpontzeko. Estatu Batuetan, gerra zibila duela denbora asko pasatzen, hemen baino denbora gehiago pasa da, ez? Baina oraindik ondorioek hor jarraitzen dute. Ni askotan gogoratu dut Thomas Mannen Mendi Magikoaren amaiera, ez bereziki behigarria delako, baina bai da behigarria nondikan gatozen kontutan hartuta, ez, da liburu bat, liburu mardula da, eta bueno, badauka alako hori, Davos sanatoriaren, azkenean esartzen zara asperturaren mundu hortan, eta amaitzen da justu akzioa hasten danean, ez? Joa protagonista frontera eta gudu zelaian dagoenean, orduan amaitzen da liburua, ez? Eta oso deigarria eta oso ondo funtzionatzen du halako gauza bitxi batek, ez? Justo akzioa hasten danean liburua emaitze hori. Harritu nahuena, orantxe irakurtzen ari naizena, Camino de Vuelta, The Way Home, gogorazten du Xamarren etxera bidean, Xamarren ura zen galdutako hizkuntza bat berreskuratzea bezalako zerbait, eta hau da Irlandar bat teknologiarik gabe bizitzea erabakitzen duena, lehenagotik erabaki zuen dirurik gabe bizitzea, hori utzi zuen, eta gero teknologiarik gabe bizitzeko saio bat interesgarria eta harrigarria iruditzen ari zaidana irakurtzen ari naizelako. Modudari gabe, gonbiatuko nuke Holden Caulfield, izeneko Salingerren personajea, Zekalea artean harrapaka liburuaren personajea, iruditzen zailako antza handia daukagula eta bueno, tipo entrañablea. Holden, esan zidan Mrs. Spencerrek, hau poza zu ikustea, aurrera maitea, hotzak akabatzen zaude eta uste dut pozik zegoela ni ikustean, gogoko ninduen. Hala uste dut, behinik behin. Javier, konta iguzu nola iritsi zinen liburu honetara eta Mikel ezagutzera? Ikusi nuen telebistan eta idatzi intzaten neuk ona liburuen peninsula da edo. Eta hortik gero berak erantzu eustan eta horrela. Eta hortik sendotu zenuten zuen harremana. Bai, hori da. Bai, elkar ezagutu genuen, eta horregatik gaude hemen, ez? Ni sakanako araneko nafar bat naiz, baina hemen Bermeon gaude, Javierrengatik, ez? Javier, eta hemen bertan Bermeok aurrera daraman proiektu bat aurrera daramazuzu ere, bertako partaidezea, Lurre Urre, zer da? Bai, Lurre Urre da Bermeoko grupo bat, eta honek laguntzen dabe atzerritarrari, inmigranteari ez dauki papelik lan normala egiteko, eta orduen hori denpora horretan papelak lortu arte, guk adibidez laguntzen dugu, bakarrik emoten terrenoak, almikitzuko terrenoak hemen, eta horrek lantzen dabe, eta horrela, besterik gabe. Horrelako gauzak egiten dira Estatu Batuetan ere? Bueno, bai, nik uste dut baiet. Estatu Batuetan
denetarik dago, ez? Argiak eta ilunak daude, baina egia da, Estatu Batuetan elkartasun handia dagoela, eta komunitate pobreenetan ere aurkitzen dituzuela oso esperientzia onak, ez? Eta hori ala da. Javierren kasuan, hemen Euskal Herrian egiten du, Javierrek ere oso ongi ezagutzen ditu bi aldeak, ez? Javiertzuk Estatu Batuetan bizitza luzea izan zen duen, eta gero gona etorri zinen. 20 urtean egin ondoren, ikusi gendun borroka bat, 88an egin gendun greba bat, lotariak, eta gero jai ala edo gure mundua gonzan bajatzen, eta gero ja denok etorri gara amaitu dira fronte guztiakan. Katixa Dolare da aurpegi anitzeko izakia. Gustatzen zaio bizitza anitz izatiaren impresioa, orduan gauza anitz egiten ditu, betan ikasle, erakasle, nagusi, langile, ama, hautetxi, gauza desberdin asko. Eta horregatik ez ditu behar bat denak ondo egiten, baina hori onartzen du eta gustatzen zaio doi bat bajeatua, baina deneri interesatzia. Biribilgunera eramaiten zaituenean, behar duzu gogoetatu, aholkuak galdegin, serkatu erantzunak, eztabaidatu eta azkenik ausartu bide bat hartzen eta segitu hortik. Hori zuriak galdera bera eragiten dit beti, zer ote dutan interesgarririk partekatzeko, ez ote dutan aspertuko irakurlea barnean dutanarekin, eta beldu hori kanporatzeko barnean dutana. Hori beltzak aldiz ahutasun bat eragiten dit. Amaiur Eperen azken liburua, Profeten iruzura. Idazlearen papera da erabat politikoa, zentzu zabalean nire ustez, uztartzen albaitira nire ustez poetika eta politika, lirismoa eta etika, eta nire ustez resistentzia gunea da literatura eta idazleak laguntzen gaitu irauten mundu untan. Banka, eskualegiain zentroan delako. Zu han bertan bizi izan zinen eta Mikelek liburuan kontatzen duen ezakit guztia, baina gauza askoren lekuko izan zara edo bertan bizi izan dituzu? Bai, 75ean jo nintzen. Eta oso importante da nik berak aipatzen deusen horrek eskubide zibilen gauzak, eta baita martirrek zenbat jente hildiranan, eta liburua da nirentzako zoragarria. Bai. Beste Javierrek esperientzia personal oso gertukoa daukalako komunidade afroamerikagarrarekin. Bai, nire emaztea eta nire semeak dira beltzak, eta bat bizi daan, eta nire emaztearen familia guztian dago, Floridan dago. Eta bizi izan zenuen garai hartan arrazakeria zuzeu? Bai, nire gertu daz gauzak bai semeakaz, eta hemen be bai, hemen be egon dira kasu batzuk direnak, ez dozu, pentsatzen dozu, ez dago hemen, denek esaten dutzu ez, nire noz rasista, bai han eta bai hemen, hori ikusi egiten da, harin. Adibidez, ni joan nintzen, joaten banaz, emazteagaz medikoaine han, Ameriketan, esaten zuen, bete hori papela, berak esaten zuen moduan. Eta papela beteten duzu, eta trataten dutzu normal, gero pitzen duzuan zarala bajaiala player, pelotaria zara. Orduen aldatu egiten da, tratamentua, ikusten duzu, derrepentien, pelotaria zara, oso ondo, trataten dutzu beste modu batera. Eta enkanbio bazara, ez dakit, beste lanti behar bat egiten badauzu, adibidez arotza, eta emaztea baltza bada, tratatzen dutzu desberdin. Hori hemen gertatzen da, hemen esaten duzu
Hombre, famatua basara, edo kantantea, edo kirolaria, edo famatua, eta beltza basara, kirolari hona basera, esan du, hombre, tratat notzuet desberdin. Oin ejemplu dukugu atletin, bai, osea, hemen dagoz. Horrek mutil biak, anaia biak zer dira? Baltzak dira. Baltzak dira, eta zelako tratamentu, bai, ez Bilbon, ez honek emekoak dira, emekoak dira, baina, kirolari famatua basara, tratat notzuet desberdin. Eta nire semea bire pelotariak izan dira, bai, hirurak. Eta errazakeria dago. Hemen bai. Eta hor badago nik uste dut, estatu batuetan estereotipo bat, eta da mutil beltz gaztea. Hori da. Nolabait ere, poliziaren indarkeriari begiratzen baldin badiogu, estatu batuetan, zu beltza eta gaztea baldin bazara, badaukazu eguneko 250 aukera gehiago poliziak zuhiltzeko, zuria edo beste jatorri batekoa balin bazara, ez? Eta pasatzen datu gauzak, nirian bai Miamitan negoen jolasten, eta semearik eukidozen nagusiagaz polizia etorri barrura, etxera gabaz, argi, linternakaz barrura, eta zer gertatzen da. Ikusi dabe horret denda hemen ondoan bat amatekon da mutil gazte bat, eta gonda ostu indabe dirua, eta horren zure semean antzekoa da. Hemen antzekoa bitu zuen, irun zuen nire semea dendara, eta neskieri galdetu, eta zentzen, hori nire laguna da, nire eskolako laguna da, hori izta izen. Liburuan atentzioa ematen duen zuzen, poliziaren basakeria eta jarrera. Bai, poliziaren basakeriaren aurkako mugimendu handi bat dago estatu batuetan gaur egun, ez? Black Lives Matter. Ikusi dut gainera zuk garamazula Black Lives Matterren kontzera. Mugimendu hori berez Obamaren garaian sortutakoa da, ez? Eta badu jatorri bat, eta da gure mugikorretan, telefonoetan, kamarak ditugula, ez da hainbeste denbora, ez da? Eta sare sozialetara bideoak igotzen hasi ginen, duela 10 urte, ez? Hori da. Eta goratzen dut Trayvon Martinen kasua izan zela lehenbizikoetakoa, gero etorri ziren Ferguson, Baltimore eta beste hainbat leku, baina hor hasi ginen ikusten benetan estatu batuetako poliziak historian zehar zer egiten zuen mutil beltzekin, ez? Hori da. Eta hor hasi ginen ikusten indarkeria polizial hori, ez? Eta hor etorri zen kontzientzia horren aurka, ez? Estatu batuetan. Eta egia esan nik, eta Javierri hori esan dio den baino gehiagotan, ez? Estereotipo hori mutil gaztearena neurri handi batean nik deitzen dut liburuan askatutako esklabuari beldurra, ez? Poliziarekin hitz egiten duzunero, eta nire hori gertatu zait hainbat polizia agenterekin hitz egin dut liburua idazterakoan, eta denek errepikatzen dizute beldurra daukatela, ez? Zergatik egiten duzu tiro, ez? Zergatik hiltzen dituzu, eta berek esaten dute, beldur garelako. Kaixo, Oiane Garmendia naiz, eta gaurkoan Wisława Szymborska, poeta eta Nobel saridunaren liburu bat gomendatu nahi dizuet. Nordik argitaletxean argitaratu zuten 2018an, naiz eta hause bigarren edizioa izan, 2021koa, eta izenburuak osoak honela dio. Correo literario, o como llegar a ser, o no llegar a ser, escritor. Beraz ere hemen, badakigu gutxi gora bera zeri buruz izango den. Ez dugu poesiarik aurkituko, dena eskutitzak izango dira. Wisława Szymborska editore zela, beraien aldizkarira jasotzen zituzten proposamenei helarazten zien erantzuna. Eta liburuan ezezko erantzunak aurkituko ditugu. Idazle gaztei eta ezein gaztei bidaltzen zizkieten ezezko erantzunak. Erantzun hauek modu oso umertsuan emanak daude, literaturaz guztirik zeharo, eta literaturari buruz, poesieri buruz, narratibari buruz, hausnarketak ere eta gomendioak aurkituko ditugu. Tira, nori gomendatuko nioke liburua? Balde batetik, Wisława Szymborska ezagutu eta maite duten hoiei, eta gehiago ezagutu nahi dutenei. Bestalde, irakurri bitartean irri eta irribarre egitea gustatzen zaien hoiei. Eta azkenik, literaturaren sukaldea edo literatur prozesuan eta idazketa prozesu hori barrenetik ezagutu nahi dutenei.
160 orrialde inguru ditu, irakurketa arina da eta egia esan harrapatu egiten zaitu. Beraz, hauxe nire gomendioa, gozatu irakurketaz eta aio. Mikel, liburua gaztelaniaz idatzi duzu, euskarara itzuliko alduzu edo itzuliko alda? Nahiko nuke egia esan, nik liburu hau egia da, gaztelaniaz argitaratu dudala, baina hasi euskaraz ezin nintzen idazten, ez? Eta ondoren beste hainbat lankide eta hor badaude Mikel Aiestaran edo Xabir Aldekoa bezalako kazetariek animatuta argitaletxearekin harremanetan jarri nintzen eta gaztelaniaz argitaratu nuen, baina egia da nahiko nukela euskaraz ere argitaratzea eta euskaraz idazten jarraitzea. Nik izan ere nire lehen urteetatik euskaraz idazten hasi nintzen, euskaraz egin dut nire ibilbide profesionala ere eta hizkuntza hori erabiliko dut. Hau hasi besterik ez da egin, ez? Paraje oparo eta ederra da, baina bertan ez dira aingeruak bizi, laborariak baizik. John Steinbeckek jende xumearen handitasuna erretratatu zuen 12 ipuinotan. Asun Garikanok itzuli ditu. Bizitza osoan gizakiak bizi duen dikotomia bat, ni eta gu. Horretaz ari da Paco Aristiren azken poema liburua. Honen lekuko itsasoa eta itsasgizonak dira, eta haiekin solasean poeta bera. Lau ume arduratuta daude helduak galdu zaizkielako. Eta orain zer, nondik hasi bila? Garazi Kamiok eta Julen Ribasek hitzak eta irudiak elkartu dituzte Kimu bildumaren ipuin berrian. Agian Nafarra naizelako, barnealdekoa naizelako, itsasoaren urdinak harrapatu egiten dago beti. Ozeanoari begiratu eta beste aldean dagoena imaginatzen dut. Hemendik, Euskal Herritik, Bermioko talaia honetatik, ez da askatasunaren estatua edo New Yorkeko skylinea ikusten, baina hor dago, uste baino gertuago gainera. Hor daude estatu batuak. Eta hortik etortzen zaigun guztia, etengabe olatuek ekartzen digute, gure ganaino, onaino, gu konturatu baino lehen.